gaur gurenean William Jose eta Janezai ditugu. Errealeko bi futbol jokalari. Kaixo, Dios. Kaixo, Muna. Mila esker zure gonbidapenagatik. Oso pozik gaude zuek hemen zaudetelako. Zer sentitzen da partidu bat irabazten ondoren? Oso ongi ustearen niretzat eta ekipo denentzat oso ongi sentitzen da. Bai, nik ere postasun handia ematen du partidu bat irabaztean. Gustatzen zaizu Errealean jokatzea? Bai, asko, Brasilen baino berego uste den dagoela Errealean. Bai, nik ere bai. Ni Belgikan jokatzen hau baina gustatu nahi dut Errealean. Niretzat ere futbol talderik hoberena da. Agur. Bai, berri Kaixo, Jan Andreo, gaurkoan Katy Berriro, bat, bita, hiru. Kaixo, Jan Andreo, gaurkoan Katy Perry dugu gure artean. Zer moduz? Ni ondo nora, baina pizka nekatuta zeren atzo kontzertuak eduki nuen eta oso berandu bueltatu nien. Bai. Etxera. Ba, ni atzo Malumarekin egon nintzen. Maluma, nire laguna da, ze ondo ez? Bai, bueno, eta hemendik aurrera ze plan duzu, giraren bat edo kontzerturen bat? Ez, hemen Donostian geratuko naiz ondo pasatzera. Ba, ze ondo, disfrutatu. Bueno, hau da dena gaurkoz. Agur, Katy Perry. Agur nora. Kaixo, Jan Andreu, gaur Bekiki dugu gure artean. Kaixo, Beki, zer modu zaude? Ba, oso ondo, baina lehengo gunean festa bat eukin nuen eta pizka bat nekatua. Ba, ni atzo Katy Perryen elkarrezketatu nuen eta berarekin afaldu nuen. Ba, ze ondo. Bai, zer modu zen amaztu famatu izatea? Ba, oso ondo, ni baino hobeago pentsatzen nuena da. Jende askoren babesa eta maitasuna sentitzen dut. Fan asko ditut. Bai, bueno, hau izan da dena gaurkoz, eskerrik asko egotea batek gure artean eta hurren arte. Hurren arte nora eta denoi.